Gaur Bioaraban gauz, oso importantea guretzat bertan izatea, ze aurreko urteetan izan gara bai Bioterran Gipuzkoan eta bai Berdeagon Bizkaian, eta beharrezkoa zen ere hemen bertan Araban izatea. Gainera bereziki oso importantea gaur egun bizi ditugun gertakariekin bertan izatea, gure sektorea balorean ipintzeko. Azkenian lehen gai jasangarriekin lan egiten dugu, egurrekin lan egiten dugu, bertako egurrekin, eta gaur egun ikusten gabiz zelako inportantzia daukan lehen gai jasangarriekin eta bertakoekin lan egitea etorkizuneko eta gaur egungo bioekonomia sustatzeko. Oso importantea, ez bakarrik bertan ipintzen ditugun ereduak eta produktuak erakusgai, eraikuntzari zuzenduta, enbalajeari zuzenduta. Guretzat bai oso importantea bioenergia balorean ipintzea. Gainera bioenergia bertako lehengaiekin, egurrarekin, biomasara eredu ipintzeaz. Azkenian ikusten gabiz zer arazo dauzkagun energiaren dependentziarekin, eta Bioaraban pixkat guzti hori erakusgai, bai produktu eta bai egiten ditugun ekitaldi eta guztiekin.